Urte joaten gera, rekonozitzen edo, ba, publikoaren aurrean nabarmentzen, figura publiko baten pisua edo garrantzia, baina gero baita ere, saiatzen gara instituzionalki gure diskursoa baita ere lantzen, batik bat Euskararen normalizazioan ikuspegitik. Horren, ekitaldi egizaten dira pixka bat, mugarri batzuk, baita ere, estrategia ikuspegitik, ez, Euskararen arloan. Eta orain dela, lau bost bat urte, ba, legealdi hasi genuenean, garai hartan, Euskalgintzak zeukan, hausnarketa pixuzkoenak zion, ba, euskera zegoela, gogan izango duzu, ba, bide gurutzean, ez. Eta orduan, esaten genuen, erakunde bezala, bueno, hori horrela delarik, bide gurutzean balin badago, egin dezagun urrats bat ambiziosoa aurre egiteko egoera horri, ez? Ta benetan ambiziosoak izan gaitezken eta horrek pixka bat gidatu zuen edo zuzendu zuen gure ibilbidea azken lau urte hauetan. Nolanahi ere, azkeneko aurtengo Abadia saria Arantxa Urretabez gaiari eman diogunean, hor saiatu ginen pixka gure diskursoa ere, ba, berritzen edo esaten, bueno, lehenengo urrats hori egin genuen orain dela lau urte, orain hemendik aurrera zer, ez? Ta esaten genuen Euskarak aurrera egingo badu, Euskararen bizi berritze urratxean, eta gero baita ere, ba, berdintasun, linguistiko hizkuntza berdintasunaren ikuspeditik, aurrera egin dezagun, ba, hiru ideia nagusi, hiru estrategia nagusi dauzkagula eskuartean guretzako funtsezkoa direnak. Euskaraldiak erakutsi zuen, gizartearen aktibazioa funtsezkoa zala. Eta orduan, hor ikusi genuen, posible zala eta egin zan. Beraz, horrek ere, ba, pixu berezia izango du hemendik aurrera, ez? Hizkuntzaren ikuspegitik gizartearen aktibazioa. Bigarrena zen elkarlana, azken urteetan konsolidatu den printzipioa baita ere, ba, gizarte eragile, euskalgintza eta erakunde publikoan eta gizartearen arteko elkarlana funtsezkoa zen, eta hirugarren ideia zen berrikuntzaren atala. Eta guk hor, ba, adibidez, ibili izeneko laborategia martxan jarri dugu euskalgintzarekin batera, ba, berrikuntza proiektuak martxan jartzeko, eta gainera, etorkizunean eraikitzen barruan, alegia, guretzako esatezakegu estrategikoak diren eta agenda politiko berrian premiazkoak eta funtsezkoak diren proiektuen barruan kokatzen dugu laborategia. Beraz, guretzako erakunde bezala bihurtzen da arlo estrategiko bat. Berrikuntzarena, alegia. Bueno, esaten genuen baita ere, orain dela urte batzuk, komunikazio publikoa guretzako funtsezkoa zala, normalizazioa atal horretan, eta hor daude bi subjektu nagusi, ez? Batzuk gera komunikatzen dugunak, erakundeak, publikoak, pribatuak, gizarte eragileak, enpresak, eta bigarrena da, ba, bidea, ez? Komunikabideak, ez? Bi subjektu horiek, ba, hartzen dute importantzia handia ekimen guzti honetan, batik bat edabideen ikuspegitik, ba, komunikazioa euskararen ikuspegitik indartu dadin. Eta egin genuen, bere momentuan, Gipuzkoa berdinago, 2017an justu egin genuen, ba, lehenengo mugimendu potentea, 18 eragile bildu ginen, eta 17tik 19a eta 20ra bidean, ba, erakunde horiek egin duzue, bakoitzak egin du bere bidea, bakoitzak berea. Orduan, gaurko jardunaldia nahi genuke horren berri ematea, eta hiru bat eragilek euren testigantza ematea, ba, hasi zenetik Gipuzkoa berdinago ekimena, komunikazio publikoan erakunde bakoitzak ze ibilbide eduki duen, ze oztopo eduki dituen, bueno, hori norberak erakunde bakoitzak erabakiko du ze enfoke eman, baina hori da gaurko ekitaldiaren, ba, oinarri importantenetako bat, alegia erakunde asko pasatzera etela hitzetatik ja ekintzetara arlo horretan. Eta ekintza horiek nondik nora joan diren. Eta gero, esaten genuen baita ere, dagoela esperientzia bat guretzako importantea dana ezagutzea eta gertutik jarraitzea, eta hori da Kataluniako egoera. Katalunian hizkuntzaren erabileraren ikuspegitik urrats importantea egin dituzte, baina baita ere edabideen ikuspegitik. Eta hor daukagu Jordi Solé, Katalan esperientzia hori bertatik bertara oso gertutik jarraitu duen pertsona bat, eta hori guretzako oso interesgarria da baita ere, komunikazio publikoan eta komunikabideen ikuspegitik, ba, Katalunian ze ibilbide eduki duten azkeneko urteetan, hori ezagutzea. Beraz, Jordik ere, ba, berak gure gonbidapenari erantzun egokia eman dio, eta eskertzen dio honetan, ba, bere presentzia gaurkoan.